Donostiako Igeldo ikastetxekoekin. Eraiek aurkeztuko zaile zea, zionikoa edo esperientzia eta Igeldoko meak daude estan batean meakoa. Bai? Teknikariak, mesedez. Laguntza behar dugu, mesedez. Ideia zan, gauza gehienak zintzirkatuta dauzkagu blogean, gure saitetan, eta hola, nahi genuen hortik atera. Gertatzen da nagoa denborarekin, problema daudela. Bueno, agurre eta okezpen egin batzun, orduan ikerriko idiotikza, behar bilatu da dugu gure teknikaria da, eta bilatuta da. Bueno, hasiko naiz. Bideo bat jarri dugu martxan, ez dakigu nola, baina bueno. Urte lanakigu gure eskola txikia da, eta urte eskola makigu saiatzen, gauzak berritzen, ikasten, konstruktivismo ikuspegitik egiten deun lana eta asko poztu beha izlariak esan dut zentzu handiak itzen genion, umen ezagueratik astea lanen, eta lehen urten beti aigea erronka berria eta ingeniero bat topatu genuen aita bat, haizu kotxe bat nola, abino, posible, nola, hau piezate da? Hoi. Hoi guk egin genituen, gure gelako egin zuten. Osea, hola. Bueno, iridekoa bukatzeko, igeldokokin elkartrukian lanean nora... Elkarrekin egin genuen lehenengo zenbesteko lan guztia. Bildu ginen deno berrokin egun pasa egiteko eta sortu ginkana bat antolatu genuen derri, bi ikastetxeen arte. Baita ere, autokotxe guztien erakusketa bat, gurasoei herriari zabaldu genion, eta ikasleak izan ziren erakusketa bidatu zuenak. Esperimentu guztik, hemen daukazu esait hortan, umek egin zuten esperimentu kuadernoa. Orduan, egiten genitu gauzak idatzi behar zituzten. Aber, zenbat horretu zuten, beraiek bere esperimentua ze materiala, nola, ze konklusioeketaren urdo atera zitzaigun, atera bazitzaigun, zergatik ez bazitzaigun atera, zergatik ez, eta gero hori, bi kote batek edo, pasatzen zuen saitera. Sait zan ere, esperimentuen kuadernoa nola baita. Hori publikora idatzi behar zanez, gauzak txukunek idatzi behar ziren, orduan, hor beste hizkuntza prozesu da. Bigarren bidea. Bai, eta ez dugu erakutxetan. Bideo bat, nahiko txapaitu dugu eta bideo bat pentsatu dugu jartzen. Zen dugu. Hau da, pixka bat, egiteko guztien.
Bigarren hiruhilekoa giza gorputza landu genuen. Eta giza gorputza lantzeko saiatu ginean, Bi minutu? Bueno, giza gorputzan, adibidez haurrezkuntzako egin zuten lan bat oso politia, oso politia. Bueno, momentu hortan bi guraso zeuden aurru eta hezitzaile batean den neuken. Gorputza lantzeko zer hobeto haurrezkuntzan eta pentsatu genuen haurtzaroa lantzea. Eta nor naiz ni galdera horri erantzuteko, 6. mailako jarri genituen lanean. Beti iruditzen zaigu irakasle gehala jakitunak eta orduan esan genuen, ez, nik ez dakit hori esplikatzen, eta 6. mailako jarri ziren. Orduan, txiki taldeetan bilu ziren, eta 6. mailako nola sortu ziren, esplikatu ziren. Galdetzen zikuen, eta nire esan behar da, dena kontatu behar zaie espermatozoide eta denaka. Zuek ikusiko dezuen, 6. Txikiei nola baraziko diozuen. Eta, etorri ziren, jakitu, zerbait jakin da, edo bere ustetan. Eta emagina etorri zan, entzun zuten triparen bankuan umeak, gu saiatu ginean animalin tripa guztiak txikitzen, teleskopio esan, teleskopio behar ditugu ordu. Mikroskopio ginean erabat, eta hau da, Ostras, hau ikusten dut! Hoi erakutsi nahi genizuen, ala! Hori erakutsi nahi genizuen, eta gero, umeek idatzi zuzten testuak, nire gelan nahi ez nindago bosgarren eta 6. mailako tutorean naiz, erabili zuten testu bezala ikasteko eta gero azterketa edo kontrol bat jartzeko. Osea, prozesu guztia egin genuela, txikiagok egin zituzten azalpena gurasoen aurren, eta txikienak egin zuten lan bat, hemen dago beraien digestio aparatuan nola egin zuten eta nola... Hori bigarren trimestrean. Eta hirugarren trimestrean eskolaia izan zen kaos total. Eskolari urtu gendu animali eta landaren leku bat. Orduan haurrezkuntzako, zapaburuk eta barraskilok euki genituen. Zapaburuk arrautzetatik igela sortu arte ikusi gendu prozesu guztien, eta barraskiloekin egin genuen binomioak zer gustatzen zaio. Lurra edo area, azenarioa edo belarra, eta holako binomioak. Eta azitik landaderare egin genuen binomioetan lana egin genuen. Lehenengo mailako zituzten arrautza inkubadoran, txistak eta jaiotzeko, eta zarrenak, zerdarrak, eta duk egin genuen inventario bat baso batena, oso lankoa izan zen. Hartu baso buska bat, han pasagitun ordu behiratzen landare hau beste hau desberdina da, beste zen zomorro, beste zomorro, hori oso lankoa egin genuen, eta urte guztian egin genuen lanarekin, daukazue hor pasatzen ari dan umek egindako aldizkari. Eta ez da?